Heldu dire oinarriren jardunaldiak, Durangon antolatu dituenak, urriaren 17an bertan egonen gara, edo bertatik elkarri ikusteko aukera izanen dugu, pantailarez bertzaldean, bertzaunitzekin. Egun horretarako eskatu didaten hitzartzean, proposatu nahiko nizuekena da, liburu zoragarri honetako olerki batekin hastea, eta intzuzen ere da Saguxarrarena, beraz, buruz bera irakurtzen den olerki zoragarri horrekin. Olerkiak dioen bezala, bihotza buruan eduki genitzake, eta pentsatze dut garaiak ikusita, bihotza eskuetan, bihotza begietan, bihotza belarrietan, bihotza bihotzean edukitzeko garaiak zaizkigula ezitzaile hoi, eta horri buruz hain zuzen ere hausnartu nahiko nuke. Izan ere ez erraldoi baten gainen eraiki zaizkigun araudi eta protokolo guzti hauei bai handi batez eta bihotzez eraikitako bai handi batez jarresteko tenorea dela uste dut, segurtasuna bermatuz bai, bistan da, baina aldi berian bihotzari toki emanez, harremanei toki emanez, begiradei toki emanez, irriei toki emanez, taldetasunari eta komunitateari toki emanez, elkarzaintzari toki emanez eta horren kontzientzia hartuz. Beraz horri buruz itzingo dizuet, plazer baduze bertan elkar ikusiko dugulakoan, muixu bana eta ordura artio. Aio.